Adinkeria horrela behitzen zaio adinagatiko diskriminazioari. Eta hainbat adituk diote hori izango dela datozen urteetako borrokarik handienetako bat. Adinarengatik eta estereotipoetan oinarrituta modu kontzientean zeinez kontzientean eragindako diskriminazioari aurre egitea. Aste honetako berbagai saioan erdigunera ekarriko dugu gaia. Bi lagun gonbidatu ditugu platora. Ainara Arregi da bat, Gizadi Berritik etorri da. Gizarte arloko gaien inguruan eztabaida publikoa sustatzeko asmoa du Gizadi Berri programak. Gai jakin batzuen inguruko hausnarketa bideratzea. Eta adinkeria da gai horietako bat. Bigarren gonbidatua Margari Gorrotxategi da. Sasoibideko eta Arrasateko nagusien kontseiluko kidea. Eta adineko pertsona. Margari Gorrotxategi eta Ainara Arregi, kaixo ongi etorri. Kaixo. Beno, lehenik eta behin, zer da adinkeria? Ez zertaz ari gara adinkeria ari garenean? Bueno, adina dela eta egiten den bazterketari deitzen diogu adinkeria. Adibide batzuk, ematerik? Adibidez, adinekoetan, banketxera doazenean eta ez dakitenean kutxazaina zelan da bilen, lehiatilako personak bideratzen dauenean kutxazainera edozein gestio egitera, ez? Hori adinkeriaren eredu bat izango zen, edo beste adinkeri bat, medikura gurasoren bat laguntzera goazenean, medikua gurasoari galdetzen dio eze gertatzen zaion, eta seme edo alabak erantzuten duenean, ez? Gurasoa kapaz bada erantzuteko, segaitik erantzun behar da beste persona batek. Edo inkluso baita ere gertatzen dena da aldrebez. Jun horrela eta medikuak zuzentzen zaio beti gazteari. Hori da. Eta ignoratuta beste pertsona sujetuan ni naiz, da gertatzen zaidana. Orduan, ez zaidazu, niri berak gaztiagoa da, entzungo du, niri kontatzen badio zure, harreta jarriko du, baina mesedez ez ignoratu. Zuk Margari, adibidez esan duzu hori, baina sarri bizi izatea edo ikustea, tokatu zaizun beste adibideren bat, gehituko zenuke? Hombre, bestia da, pixkat pertsona nagusiak, oso nagusiak, ume moduan tratatzea, infantilizatzea. Behitu atxonak, edo hemen daude gure atxonak eta amonak, begol ni ez naiz, edo ni ez naiz zure atxona edo amona. Ematen du, baina esaten duenak nik uste esaten duela onbiarrez edo goxotasuna edo gertutasuna diazin nahian, baina jasotzen duenak, ez eraso, baina tratatu nazazu normal. Horrelako gauza bai edo... Baina ez dugu esaten ez da, pentsatu arren, komentario hori jaso duenak hartzaileak ez du hori esan duena zuzentzen. Ez da egiten horrelakorik. Barneratu, ez? Eta hor geratzen da. Euria bezala. Oine bai. Halako egoerak gehien bizi izatea, pairatzea, egokitzen zaien pertsonen profila, zein esango zenukete dela? Adinekoen artean ere badira, zaurgarriagoak direnak sexuaren edota arrazaren arabera? Hombre, nik uste dut adinkeria berez, nik uste dut ez berez Holanda, edozein adinetan emon daiteke, bai. Baina egia da, bai gazteetan eta adinekoetan emoten dela gehiago. Adinekoetan, berez, nik esango nuke, talde osoari, bai? Behin, lan merkatutik erretiratzen zarenean, hau da, produktibo izateari usten diozunean, orduan sartzen zaraia hor talde baten, gizartearentzat, ezer ezarena, ez? Naiz eta gaur egun, ikusten da, adinekoek ze baldintza honetan iristen dien sartzarora, sartzaro deitzen diogun horrera, sartzaroa berez, 75 inguru horretara oso ondo aiegetan die, baina adine horretatik aurrera ikusten dugu, zaurgarri hau moduen, menpeko hauak,
eta ez da holan. Osa, kolektibo horren barruen, portzentai txiki bat egie da badana, menpekoa dana, zaurgarria badana, baina orokorrean jentea oso baldintza honetan bizi da. Hori da, ez da, baldintzak askotarikoak dira, baina adineko pertsonak zein adinetatik aurrera? Erretiroak lan mundutik erretiratze momentu horrek markatzen du? Bai, gu gure gizartie berez holandeko antolatute, esan gurot, antolatute dau lan merkatuen sartzeko, ez? Umezara ikasten dozu zertarako lan merkatu baten sartu, produktibo izan, hainbat urtetan, eta behin adin batera iritsita, izten diozuia produktibo izateari. Behin hori gertatzen da nien, eta gizartearentzako produktibo ekonomikoki esan nahi dut, ez? Zegero sartzaruen, behitu izuzen bat ekarpen egiten da ben, ez? Zaintza lanetan, voluntariotza lanetan. Naiz da, lan horiein, nik usteot orduen sartzen direla ja, talde horretan, adinekotzat, joa ditugula momentu horretatik aurrera. Hori da, ez da, eta momentu horretatik aurrera, maiz lotzen ditugu, adinak berarekin ekarri aldituen, balore negatiboekin, ez da izan mendekotasuna, gaixo berak izatea, euskorrak, sexualki inaktiboak, ez produktiboak, baina, suposatzen dut, estereotipo negatibo horietako hainbat, usteak izango direla, uste okerrak zenbaitetan, izan ere, genion moduan adinekoen talde hori oso zabala da, baldintzak ezberdinak dira, eta baita ez da, bizitzako etapa hori bizi izateko modua ere, ez da, hori ere batetik bestera asko aldatu daiteke, ez da, Margari? Bai, horra ondia da, eta, sailkapen horretan bai, nik uste ja, desagertzen nahi dela pixkat frontera hori, muga hori, non jubilatzen zarenean, eta suposatzen da, garain lehengoan batek esaten zuen bezala 20 urte, zientziai esker 20 urte gehiago regalatu dizkigute. Eta orduan ja, aipatzen nahi da, beste adin bat, 67, 75-etik aurrera, 80-etik aurrera, hor bai egiten ari da bereizketa hori. Galdetu idazu berriz. Komentatzen nuen, naiz eta adineko izan, adinekoen artean ere oso egoera edo bizitzako aldi hori bizi izateko oso modu ezberdinak daudela, ez da? Oso ezberdinak. Hor, adinkeria nik somatzen dut, hori da nire zeatik, somatzen dut daola gizartean, instituzionalki dago adinkeri mota bat, gizarte bestetik, eta bestea da autoadinkeria. Orduan, eta entzun daukiko, ezken nila edade honetan, ez nahiz hasiko horretan. Eta zeatik ez, orduan, hori, muga hori, badaude pertsona batzuk, igual 67 jazten diala muga horrekin, eta beste batzu 88 ez dute, ez daukate muga hori. Zergatik ez. Orduan, horretan ere, lehen esan dezun bezala, danetariko gaude, baina gizarte guztian bezala, umeen artean, gazteen artean, adine helduen artean, danetariko pertsona daude, eta jarrera, eta orduan, nik uste importanti dela, norberak bere burua ez zigortzea, ez muga jartzea. Gauza bada, zu muga eukitzea, ni ezin daiz mendira jun, fizikoki ezin dudalako, baina nire buruak ez dezala muga hori jarri. Ez daukadan... Daukazun adinaren gatik, horrek ez dezala baldintzatu, ez da, dituzun bizi baldintzek baizik. Hori da. Garai batean eta gaur egun, iruditzen zaizue adineko pertsonei modu berean begiratzen zitzaiela, modu berean errespetatzen direla, aldatzen joan da hori urteak igaroala? Nik bai ez esango neunke. Aldatu dela? Bai, garai baten aitona amonak etxean bizi ziren eta hurbileko otzat izaten genituen. Gaur egun, familia ereduak aldatu egin dira, adineko horrek aldendu egin dira, familiatatik aldendu egin dira, eta nik uste horrek eraginda dela apurtxo bat, adinekoak ikusteko modu horretan, ez? Nik uste arazo kulturala dela, ez? Gizarte aldatzen doan heinean,
ikuspegi hori be aldatuz doa. Esan genezake gehiago hartzen zirela aintzat eta gehiago egiten zela bizimodua eurekin batera, euren inguruan ere. Ez da izan ere, azken batean bizitzak urteek ematen duten jakinduriarekin, esperientziarekin, zuek asko duzu emateko eta erakusteko? Bueno. Duda barik? Gauza batzutan bai, baina ikasteko ere badaukagu. Bai. Eta esan dezun horrekin, ni pixkat harrituta letxu naiz, egia da esan dezun guztia, baina gaur egun ere atxonamonak eta asko egoten dira aurrekin txikiak dian bitartean, hau da, familietan eta asko ikusten da, bazkaltzea edo ikastolara umi eraman edo jaso edo horrelako gauzetan, papera handia daukate edo daukagu. Bai, baina beti erlazionatuta zaintza lanetara. Bai, zaintza lanetara. Ez da igual gare baten moduan bizi, ez? Esan edot egunerokotasun hori, ze arazo, ze burua uste, ze bizipoz, zer daukien, ez? Gaur egun ikusten dugu hori, aitita mama badatoz etxera, zaintza lanetara, edo gu euren etxera bazkaltzera, eta listo, hor geratzen da. Ez digu galdetzen zer behar duen, zer nahi duen. Hori bez da, erdigunean nor jartzen den aldatzen da, ez da? Bai. Paper aktiboa jokatu bezakete, baina kasu honetan seme-alabei, bilobei laguntzeko helburuarekin. Hori da. Adinkeria jarrerek, halako diskriminazio egoerek, zer nolako ondorioak dituzte adin nagusiko pertsonetan? Nik esango neuke ondorio osasunean. Osasunean batez ere, hor badaude ikerketa batzuk esaten dutenak, bizi itxaropena 7 urte eta erdira murrizten dala. Adinkeria jasotzen daben persona batengan, ez? Batetik lehen margarik esan dabena, norberak bere buruari egiten dion adinkeri horretatik hasi, gero norbanakoen arteko adinkeria eta erakundeetatik jasoten den adinkeria hori kontutan hartuta, barneratzen baldin badozu hori horrela dala, esan edot, zigor hori edo muga hori jartzen badiozu zure buruari, mugatzen zaitu bizitzako hainbat gauza egiteko, ez? Eta eragina dauka, zure buruko osasunean. Datuak daude, eta adinkeria jasauten duen jente askok depresioa izaten du. Edo osasun arazoak handitu egiten dira. Pentsaturik, adina dela eta normaltzat hartzen da zerbait, igual medikura esoaz, adina dela eta normala da, eta klaro, gaixo aldi hori lusatu edo okertu egin daiteke. Horiek izango lirateke, pertsonek eurek, ez da, jasandako edo pairatu ditzaketen ondorioak, baina honek guztiak ondorio kaltegarriak ekar ditzake gizartera eta ekonomiara ere, ez da, eta hor adibidez, lehen aipatzen genuen esperientziatik badagoela zerreman, ez da, eta lan merkatuan bertan ere ikusten da, ez da, adin batetik aurrerako jendea kontratatzea ez dela hain erraza izaten. Bai, hor bada oso kuriosoa da, ez? Adin batetik aurrera ez da jentea kontratatzen, baina gero lan bila baldin basoaz esperientzia behar dozu. Orduan, bi kontrajarri moduen egiten da, ez? Esan nahi dut, esperientzia izateko lan merkatura sartu behar zara. Askotan, adinkeria, adinekoetan ez ezik gazteetan memoten da, ez? Ni nahiago ez adinekoa, baizik eta edadean apur bat sartua dagoena lanerako, esperientzia gehiago daukalako, baina gazteari aukerarik ematen ez badiozu, gazteak ez dauka ibilbide hori egiterik, eta adinekoa ez duzu kontratatzen, adinekoa dalako. Orduan hor badago holango, utxune moduko bat, edo, ez? Eta gero, zuk esaten izan dozunan hildotik, ondorio nik ustot ekonomikoak, kontutan hartuta osasunean zer eragin daukan, horrek bai edo bai, ondorio ekonomiko bat dakarre gizarterako, ez? Zelango gastua suposatzen duen, osasun arloko adinkeria horrek. Eta non dago muga halako jarreren eta tratu txarren artean? Berez, tratu txarraren hasiera izango litzateke adinkeria. Adibidez,
ez dakit, arrazakeriarekin edo sexismoarekin gertatzen da moduan, ez? Sexismoan adibidez, komentario txiki bat, bai, bazterketaren edo diskriminazioaren hasiera da. Horrek ibilbide badauka, eta bukaeran, tratu txarra edo egongo litzateke, bai? Adinkerian berdin gertatzen da, edozein komentario txiki, bai, tratu txarraren hasiera izango litzateke. Bukaeran, egongo litzateke bortizkeria edo zuzenean jasatea, baina adinkeria da tratu txarraren hasiera. Ez dakiz lan esan. Komentario bat, ez? Edozein personari egiten diozun komentario bat, bai? Hori komentario gutza da, baina horrek jarraipen bat baldin badauka, tratu txarrera iritz daiteke. Orduan, badinkeria bera tratu txarra da. Bai, eta askotan inkonstiente egiten da, lehen komentatu dana. Gure etxonak edo, gure tratu hori, ja pixkat duintasunaren ez onartzea edo ez planteatzea orduan. Hori da, atea zabaltzia bezala. Hori edatu iten da. Lehen izan oso ondo arrazakeriakin oso adibide politia jarri dezu. Adin, konturatu gabe, zabaltzen dezu ate bat nola, gutxi gora bera dana libre da, gaztelaniaz ere mi viejo. Euskeraz baita ere erabiltzen da, igual beste tonuera badauka. Baina ja ematen du, baimenduta daudela, urrengo pausuak ere bai. Hori da. Inkonstiente azten dana, giroan, gizarten giroa sortzen da. Piskat libre da. Baina, berez, tratu txarra berez, adinkeria da. Esan nahi dut, adinekoen ganako tratu txarra, adinkeriaren muga da, osea, topea da. Hasieran beste fase batzu daude, eta txikiena zein da, hori, komentario utzu bat, ez? Edo zein, ai, nire aguretxoa, ez? Bueno, ez? Hasiera da, hor bide bat zabaltzen da, eta horri jarraipena eusten badiozu, klaro, muturra zein da, muturra tratu txarra. Adineko pertsonek ez dute beraz, infantilizatzen edo baztertzen duten jarrerarik behar, zer da behar dutena? Nik uste behar duguna giro arrunta, pertsona moduan konsideratzea. Eta pertsona moduan tratatzea eta ez karnetaren arabera. Zuk esaten badezu, ni dauzkat 82 urte, ja automatikoki eredu bat sortzen da, eta pertsona honek ez daki honetaz, laizter ez dakize. Orduan, baztertu iten zaitu eta aldi berean tratua diferentea da. Zuk esaten baduzu berriz, 57 urte dauzkazula, demagun, arpegia ikusten ez dala, orduan beste erabateko pertsona moduan, parte hartzea, lanetik irtetza dezunean jamaten du, botazioa, eta hendikan baukagu botatzeko aukera, baina bestela ez daukazu zer esanik, zer eskaintzerik, zaintzak bai, hori automatikoki, baina hortik aurrera oso zungintzara joten bazearea. Ez, tratamentu hauek adin honetatik aurrera ezin dira eman. Nola? Baina niko hendikan badaukat bizitza esperantza edo amorru ematen du edo antolatzen dira zenbait gauza eta adineko pertsonantzako memoria tailerrak. Bueno, bale, ondo da. Maidazu zerbait, aukeraren bat nik azteko. Nik bukatu duen unean lanean, niko hendikan hemendikan beste 30 urte dauzkat bizitzeko. Zer egin behar dut hau da? Lehen euk izan dituena, nik jarraitu nahi dut azten. Igual pertsona guztiena ez da, baina aukerak eman ditzagon. Eta nik uste guk eskatzen dugu eta gero gu errespetatzea pertsona bezala. Badaukagu, umiekin esaten da bezala, umia da, tontu ez. Guriakin gauza bera, adina daukazu, baina tontu ez zara. Daukazu gauza
ezautza batzuk falta ditugu. Eta habilidade batzuk ere galdu dituzu edo gehiago kostatzen zaigu egitea, baina nola izan dezakezu hori ama? Edo, baina erreforma hori lehengoan komentatzen batek ezet, zu eskubide, erabakitzeko eskubidea kendu iten dizu, baina seme alabak ere bai. Ni neriak ez, Nik uste dut hori dela... Baina, nola dezakezu aldaketa hori sukaldian, edo nola, ez ama, hori komeni dana da horrela eta horrela egitea, edo gauzak horrela eta horrela egitea. Segun ze modutan, nik utzi dazu, nik erabakitzen, edo ez zalantzan jarri. Igual nik esango dizut, ez dakit olako lehioak edo ez da zuzer dakizu honiz. Torba ez aidazu, baina ez jarri muga. Nola, kotxi aldatu berdezula? Hori oerk? Beraien eskubideak errekonozitu, ez? Esan edot, pertsona askeak diren einea, beraien eskubideak dituzte, gainerako guztiak bezala. Eta uste dut hori da behar dutena, ez? Beraien eskubideak errekonozitu eta ez, adin bat dutelako mugatu, ez? Adin hau duzunez, hau ez duzu egingo, edo ez duzu honetarako aukerarik, ez? Eskubideak dituzte gainerako pertsonen moduan eta gainerako herritarrek bezala. Eta adinak berarekin ekarri aldituen gauza negatiboago horiek saiesteko edo neurri apalagoan pairatzeko batetik eta azteko ere, zuk zenion moduan Margari, horretarako daude, ez da esate baterako Arrasateko Nagusien Kontseilua, sasoi bide, nola eragiten duzu zuek horietatik, zertzuk antolatzen dituzue zein helbururekin? Bueno, Nagusi Kontseiluak azkenean bai, ez bozera maile, baina bai, ahotsa jarri nahi du pertsona nagusiak edo adineko horiek jasatzen dituzten egoeratan, adibidez. Azkena izan zen, eta igual gehien ikusi izan dena, autobusa hartzeko, gertatu izan da abuztuan. Autobusa hartzea jun, jende lerro luze egon, eta sartu bakarrik internetetik hartutako biletiak hartutako zeuzkatenak, telefonuan. Eta bueno, adinekoak ere, normalian telefonoa eta bai, baina internetetik hartzea biletia, bere komplikazioa dauzka. Ez da erresa, numeruak, letrak eta didana, eta orduan idatzi bat, diputazioa idatzi zuen Nagusien Kontseiluko lehendakariak, eta orduan horre buruz, etorri izan kontseilariak hartu zuen gaia, eta jarri dute, eta oso errez, eta oso egoki, 2 hilabetetan martxan jarri dute telefono batera deitu. Zuk behar duzunen biletea, maten dizu, eta ja horrekin posible daukazu. Hori izan da Nagusien Kontseilua planteatu duelako. Orduan, zergatik ez diago goratu? Badakit egiten dianean gauza, badanakin ezin diago goratu, baina pixkat bide horren ahotsa izan nahi du. Eta sasoi bide egiten duguna da, pixkat lehen esan duguna, ibiltzea komenigarria da. Jendea ibiltzea juten da bakarrik orduan. Guk egiten genduna, eman diezaiogun beste puntutxo bat, eta izan da, ibilbideak ezberdinak izan, taldea irekia da, orduan etorri nahi duenean, etortzen da, beti ongi etorria, eta orduan daukazu, sare bat antolatzeko aukera, jende ezberdinakin, kompromisori gabe, bide ezberdinak, kultural puntuak badidez datorren hastian, ez egon barru bagoaz, batzuk nahi duena, baina, emakumea zientzan dago, orduan, badago hitzaldiak edo juteko modua, edo joango gara, aukera badaukagu museo hartara juteko, edo martxa dago, minbizien aurkakoa, eta orduan daude zenbait gauza, esaten zu, hau dago, zein godeo, eta batzuk, ni bai, eta nik ez, eta orduan aukera horiek eskaintzen ditu sasoi bidek. Gehi bizita kulturalak, artxigora goaz, biharra adibidez, hori zu bakarrik ez dezu egiten. Eta igual ez dakizu ikusgai edo merezi duenik. Berriz, sasoi bidek planteatzea izu, artxigo datorren hastian artxigora joan gaitezke. Nahi duenak izan eman dezala. Orduan gauza horiek, pixkat lehengo planteamentu da. Norberak bere burua zabaldu, gauzak pentsatu ez ditunak edo aukerak eskaini. Derrigorrez, zu nahi dezula, perfecto, ez zaizula gustatzen, ez da ezer gertatzen. Jarraituko du beste gauza batzutan.
Ukaezina da ordea, helduak direla mendekotasun egoerak, zaintza premiak, kasu horretan garrantzitsua da esate baterako nagusilan moduko elkarteetatik, taldeetatik, bakardadea egoeran dauden pertsonei laguntzeko egiten duten lana, baina apur batea zaintza lanetara etorrita, zer eskatuko zenukete zentzu horretan? Nolakoa beharko luke izan zaintza lanak? Egoera horretara aiatutako, adineko, pertsonentzako, zer litzateke egokiena? Nik uste dut hor belaunaldi arteko elkarlana behar dela, ez? Eta ez behin adin horretara iritsita, baizik eta aurretik, ez? Lanketa, ez? Nola nahi duzuzuk, laguntza behar duzun momentu horretan zaindua izatea, ez? Baina ez, egoera horretan zaudenean, baizik eta aurretik. Eta nik uste hor garrantzitsua dela belaunaldi arteko elkarrizketa eta elkarlana azkenean zaindua izateko ezinbestekoa dalako norbaitek zaindu zaitzala. Eta zaintzeko, ostetik datozenak izan barko dira. Orduan hor nik uste ustarketa bat egon barko litzatekela eta usnarketa bat, ez? Horren inguruan. Margari, bat zatoz. Bai. Hori bestela ere, gu zaintza egiten dugun horretan plano diferentetan gaude. Atxonamonak, dana dakite, dana ematen dizue, toreatu iten duzu, eta oso goxotasun handia. Gero iristen da badidez, eta hor eman eta jaso iten dugu. Gero dago beste adin bat, gaztien adina. Behin igual 14 urtetik, eta Laura, hor harremana ez dago. Badaki berdinak ez garela, baina hori falta dena. Lehen esaten zenduna, lehen elkarrekin bizi ginean, hori bai falta da. Eta gero nik uste, behar duguna guk ere zaindu behar du gure burua, menpekotasunera aldan eta beran duen aiatzeko. Orduan horregatik importanti da osasun arloa eta horregatik osakidetzan. Eta ez, nik kroniko baldin manaiz, mesedez zainketa eta hori mantendu behar dut, nik kroniko izatea menpekoa izan aurretik. Eta gero menpekoa garenean danok nahi duen bezala. Gaztiak ere menpeko izaten dira, ezurra austura bat edo zea da honean, ze gustatzen zaigo, goxotasuna, autonomia eta tratatzea beti errespetuz. Eta aldan kuarteletik aldan urrutien. Ez, orduago ez da gizertako, baina baita ere aitortzen du, ni bentsat aitortzen du, egizten da momentu bat, gauzak igual horra bideratuta, baina bai pertsona eta duintasuna mantendua. Tire, irakurri dugu testu batzuek esaten dutenaren arabera, jada 5 urterekin hasten garela ikasten adinkeria erakusten duten jarrerak eta adinean aurrera joan ala horiek indartzen areagotzen joaten direla. Adinagatiko diskriminazio 21. mendeko erronkarik handienekotzat ere jotzen da, eta tira, gero eta arreta gehiago jartzen zaio eta egiten dira, ez da? Bateko eta besteko eskuartzeak horretan diarduzue, Gizadi Berritik ere, eta injustu ere, Goienarekin sinatutako hitzarmen baten bitartez, geurean izan zara, Ainara, ikastaro bat eskaintzen, formazio eskaintzen, Helpage fundazioarekin elkarlanean ateratako adinekoenganako adinkeriari gabeko komunikazio gida oinarri moduan hartuta. Saioaren azken minutuetan sartuta gaude jada, baina horixe galdetu nahi nizun, ez da, nola eragin dezakegu komunikabideetan ari garenok ere guzti honetan, izan hitzen bitartez, izan irudien bitartez, zertzuk hartu beharko genituzke laburrantzean bada ere kontuan? Lehenengo eta behin, kontzientzia, ez? Arazo badala, arrazakeria eta sexismoarekin batera 3. bazterketa edatuena dala, eta hortik hasita, klabe batzuk, ez? Ikastaroan, lansaioan komentatu dodan moduan, bada betaurreko adinkeriaren kontrako betaurrekoa jarri, eta horri aurre egin behar diogula, bai edo bai komunikaziotik. Kontutan izan behar dugu, komunikabideo garela gizarte iruditeria sortzen laguntzen dugun erraminta garrantzitsuena ez bada garrantzitsuenetakoa eta horri ekin behar diogu.
Hori da, ez da, eta pixka bat, multzo horretan ere, askotariko pertsonak, askotariko egoerak daudela erakutsi. Bai, aniztasuna, ez? Sarritan adineko pertsona denak berdina balira bezala hartzen ditugu, eta lehen Margarik esan duena, ez? Bueno, erretiro sasoia iristen denean, orain 77, 75 adintarte horretatik, gaur egun bizi itxaropena nola dagoen kontutan hartuta, horrari gara, 25, 30, inkluso 40 urte arteko tarte batez. 40 urteko tartean, imaginatu dezakegun moduan, aniztasuna, inoizko oparoena da, hartu dezagun jaio berri batetik 40 urte dituen persona baten arteko aldea, berdina gertatzen da adinekoetan, 75, 76 bat, eta, demagun 80, 85 urte arteko baten arteko diferentzia itzela da. Ez ditzagun denak berdin hartu. Erakutzi dezagun beraiek duten aniztasuna. Hori da, ez da. Eta bizitza ez dela bizi iraupena. Ez da irautea, horrezaten da. Hori da, bizitzaropena da. Hori da, urtei bizitza eman. Bai. Ez bizitza luzatu, bizi naizen bitartean. Hori da, ez da, urtei bizitza eman, adinekoei ahotsa eman, eta irudiare bai, Hori da, irudiare zaindu, baina pixka bate hitzekin bukatzeko, adineko pertsonak, edo adinekoak dira, hitzek egokienak, ostera ez genituzke erabili beharko? Agure, atxo, erretira, ez da ez direla erabili behar. Kontuta, agure eta atxoren kasuan bai, ze, edozein hiztegietan begiratu ezkero, badakigu konotazio eskorra daukatela, ez? Zer gertatzen da, sarritan, lehen Margarik elkarrizketaren hasieran aipatu du, aiton amonak. Badenak ez dira aiton amonak. Batzuk ez dute seme-alabarik izan, eta hortaz ez dute ilobarik, beraz ezin dira aiton amona izan. Ez diegun denei aiton amona izan, ez direlako denak aiton amona. Dira adineko pertsonak edo adinekoak. Eta erretiratuak pentsio-esari bagara, izango era pentsionistak, erretiratuak, baina erabili dezagun momentu bakoitzean dagokion hizkera egokia. Tira, baleginduko gara, betaurreko horiek jantzi, eta egoki begiratzen, Ainara Arregi eta Margari Gorrotxategi. Eskerrik asko, bisitarengatik. Azkenean, aberastasuna da gizartearentzako. Aniztasun horrek erakusten duzu, eta ematen dizu beste malgutasun bat jendea tratatzerakoan. Eta hor sartzen da, eta ez dugu aipatu, adinekoa eta emakumea, Adineko emakumea eta ganera koloreduna izan ezkero. Eta koloreduna, ez da existitzen. Balaxe da, batira, esan da moduan, eskertzen da bisita, gortu zaigu denbora hemen txautziko dugu, urrengo batera arte. Oso ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko.